arratsaldeon eta ongi etorriak Bilbosarra Forumera. Uste dut ez duzuela ondo entzungo, nire ongi aproba batzuk egiten eta mikrofono da txarrena, baina beste biak ondo kontinuatzen dute, orduan ez da meria ez da importantea, beraz. Dakizuen bezala, aurtengo gure ekitaldi danak daude antolatuta Obabakoak liburuaren gainean, ze eta horren arrazoia da, datorren ekainean, beteko diela 25 urte Atxagak liburua bukatu zuela eta liburua argitaratu zela. Ordan hori izala eta, ba, aurtengo foruneko hitzaldiak, hitzaldi danak antolatu ditugu Obabakoaren gainean. Antolatzeko orduan, liburuari berari buruz, baino gehiago, pentsatu genuen gai orokor edo gai unibertsal batzuk ateratzea eta gonbidatuei askatasuna eman euren esperientziak horrean kontatzeko. Eta holan lehenengo hirulekoan gaia izan zen paisaia eta oraingo honetan gaia da plagioa. Plagioa badakizuel, Obabakoa liburuan plagioa garrantzitsua da. Ez dakit seguru 20 ipuin badira, ba bi dira plagioari, bueno, ondo plagiatzeko metodoa eta adibide bat. Hau da, bertan narradorea kontatzen du ba plagiatzeko metodo bat ipuin moduan, azularrekin eta gero adibide bat nola plagiatzen duan berak 19. mendeko idazle baten ipuin bat. Hori kontatu orduan atera gendun plagioaren gaia hortikan ba interesgarri izan zitekeena. Eta gero ba bikoteako gonbidatuak ekartzerakoan ba pentsatu gendun arlo diferentetako artistak edo gonbidatuak ekartzea, ez? Kasu honetan Kirmen Uribe idazlea eta Juan Carlos Pérez musikaria. Bakoitza bere arlotik ba konta dezatela bere esperientzia gai honen inguruan. Bueno, bukatzeko, esan dut, ba, nik neuk ere esnekien gaiak noraino edo zenbateraino emango zuan, baina egia da, ba, gaia ipinik entunetik ona, dana iruditzen zaidala, relazionatu da dagoela plagioarekin. Esate baterako, ba, ikasleekin irakurri dugun azkenengo liburua, bai frauen hau, bi emakume, Jose Agirreren azkenengo liburua, dana da plagioaren gainean, imitazioa, hau da, lau zati ditu eta lauren izenburua da imitazioa. Eta plagioa da ba protagonista, ez? Bueno, ba hori, aurdun daudenak ba kaletik bihoa zenean danak ikusten dituztela aurdun, ba nik ere ba plagioa ipini dugunetik dana iruditzen zait plagioa, ez? Eta Juan Carlosek etorri behar zuala eta ba pasaden larun batean etorri zen Donostira Jethro Tull eta etorri zen egunkarian elkarrizketa bat Ian Andersonekin eta letra handiz esaten du baina musikari gehienek kopiatu baino ez dute egiten esaten du Ian Anderson, ez? Eta berak egiten duela rock progresiboa, beste musika mota batzuetako ideak zure gana ekartzea, eragin desberdinak biltzea, hori osasuntsua da. Ez badituzu musikaren muga karakatzen, sekula ez duzu jakingo beste aldean zer dagoen. Gustatzen zait gaur egun progresibo diren taldeen abentura. Beste guztiek bezalako soinua izateari informatzen ez direnena. Ez dakigu zu Jethro Tull salea zaren, o Ian Anderson salea zaren edo ez. Atzaldeon. Eta bukatu baino lehen, mesedez, amatatu eskuko telefonia. Bueno, ba, hor aipatu desuna, hor gauza askoia aipatu dezu, ja, ideia asko etorrezat burura, batez ere progresibo ilortikan hartu ezkero, ba, neri justo kontrako garai bateko hasierako denbora eta eramaten nauen ideia da. Baina bai, errazoi handia daka eta gaina esango nuke nik preparatuetan edo pizkat bereatuetan hortikan eta hemendikan eta nina euskan betiko
apunteak edo aspaldiko preocupazioak eta pixkat hortik handi joa. Azken batean, zuk esan desun bezala, plagioa edo gehiago imitazioa da normalena. Azken batean, esate baterako hasiera batean, batez ere gaztea zean ian, beti nahi dezula, euki zure abotz propioa oso originala, inorekin zer relazionerik ez dakana, bilatzen nahi dezula, baina alde batetik ere, dakazu, nahi dezu imitatzia modelo bat oso erakargarria dana, zuretzako esate bateko gure kasuan garai batean edo gaztea zean ian, barroka dana, eta orduan hartzen dituzu hango musika egiteko erak, baita bizitzeko erak, baita pentsatzeko erak, eta orduan imitazio horren bidez, ba, azten zea zure bidea egiten. Eta orduan azten dian etzako, bi bide horiek, ez, alde bat ikan zuria dana, eta ezin dezuna, hortikan ezin dezuna aldein, eta gero bestia, imitazioen bidez, ba, zu pizka jarretzen dezuna. Eta orduan, hor preparatu dut pizkat hasiera baten, ba, nola, hori da lehengo gauza gertatzen dana hasiera baten, ez? Gero, por ejemplo, musikan esango nuke ni nago hemen seguruna geixo da esparru literario bat musikala baino, baina musikan, por ejemplo, ez da hain o bentsat esango nuke diferentia dela, edo ez da hain erraza hori Anderson beak esaten duna, ez? Azken batean hor dago beste laun klase bat eta beste zu musika egiten desunean edo pentsatzen desunean, gero horien eramateko ez da gelitzen itazle batek etxendu bezala ba, idatzi eta hor laga, ez? Hor gero daude interpreteak pixka talde lana eta orduan hor azten dia beste hain beste elemento hor lanian, ez? Eta orduan hor ja pixka esango nuke gure munduan, musikaren mundua plagioari buruz ez da asko hitz egiten. Bueno, bakarrik komerzialki eta ba, kesi juizion bat edo baten batek beste bati jarri dut, eta holako, baina normalian esaten da hitz egiten da gehiago ba, erreferentziak edo influentziak edo haren estetika jarretzen dezula eta arena ez, eta hola, eta orduan azken batean lotuta dihua hori imitazioarekin eta plagioarekin baino. Osea, inoz gure munduan batez ere hasieran eta gaztea zean ian niak horatzen ez gure ensaiotan da edo talde ensaiotan eta noi esaten ba 18 19 20 urte genuekan nian ba gure ensaiatzia teknikamente eta baino san ba asko hitz egiten genuen asko ba aber gu egiten genuen aura musika aura edo pieza aura edo desarrollo aura ba originala san ala ez gu beti bilatzen gozen edo nahi genuen bilatzia gauza propioa izatia ez baina baita imitazioaren bidez ba hor pixka sartzen ginen zuk esan desuna plagioaren mundu hortan, ez? Eta hor netzako nik ikusi detenian da pixkat prestatu detenian hau ikusi det pixkat hor da hola beti limite bat eta balantzeo bat, ez? Batetikan bestea zuzureakin jarraitu derrigorrezkoa dana eta gero ba, bestia ba, nesean behin batez ere musikan, por ejemplo, badaude patroi batzuk, molde batzuk, ritmo batzuk, erabili lekesunak, eta gero zu hor barruan, ba, zure zuria dana hor lan etxen dezu, landu etxen dezu, ez? Guria hortik handi joa, batez ere, zakit. Bai, bueno, gai ez da erreza, ez niri proposatu zidanean Pedro konatortzea bi gauza burratu zitzezkean alde batetik oakoak bera edo atxagaren ibilbidea eta zer egin izan duen nigan o gure belanaldian horrek eta gero bestalde plagioa originaltasuna bueno, nik plagioa bera baino plagio retzen zait gainera garai hartan pixkat berak ere intzuela ba, alako gehiago liberatze aldera bai, ez da zegoen oraindik ba, idazlearen alako irudi romantiko bat gauza pixka bere sortzen zirela eta jainko txiki bat izango baliz bezala ba, idazlea edo sortzalia, ez? Eta plagioaren izan zen alako provokazio antzeko bat zer esan handia eman duena gaur egun arte
baino imitatiotik gehiago dauka, ez, eta berak hor pixka broma antzera Obakoak egiten dituen ba bi saio horiek ere, ba bueno, imitatio edo omenaldiak gehiago dira nire ustez plagioak. Baino nola sortzen dan? Ba begira, ni baina sine dut hau gaurko elkarrezketa deituko diogu, ba bueno, ez dakit, ez, alako aitortza batekin, eta igual, bueno, Juan Carlosek gehiago izango du kontatzeko, zenik Obakoak agertu zenean oso txikia nintzen, oso gaztea nintzen, baina nik uste dut ematen duela pista bat zuek ikusteko nola egiten duen idazleako, musikariako, nola sortzen da, ez? Eta asko da ilusioa. Gero, azalduko dute, zehatik. Bueno, guretzat, bueno, ni garai hartan goratzen naiz, bueno, Juan Carlos bi anaien laguna da Mutrikutik, eta anai batek eraman duen Henry Bengoa inventarion ikustera, ona, Bilbora, eta ez dakit, ja ikustea, ikuskizun hori niretzeko izan zen beste mundu bat, ez? Beste mundu bat bezala zabaldu izan, ez? Eta institutuan enbilen orduan, eta ondo gogal naukat, bueno, ba, Henry Bengoa, Itoizen letrak, Ruper Rodorikaren letrak, ez? Atxaga pixka lotuta zegoen hori, ez? Ikuskizun hori letragile moduan, oso letra bereziak ziren desberdinak, ez? Eta gero, bere poema liburua lehengokoa, Etiopia, guk egin genuen fotokopiatu. Ze, bai, etzegoen aderik, ezin zen erosi. Eta gainera institutuan, ez Atxaga, ez Arren Handia, ez ziren idazle kanonikoak, ez ziren ematen klasean, ematen ziren beste egile batzuk. Ba, Zaizar Betoria bai, ematen zan, Angel Ertxundiria bai. Baina guretzako, gu gaztea ginen da, ni orduan nahiko olakoan nintzen, ez? Gainera, ba, pixkat rebeldea eta holan. Eta guretzako, horiek ziren egile, pixkat outsiderra moduan, ez? Ba, bai Atxaga eta bai Zaren Handia. Instituzioetatik eta kanpo zeuden egile horiek. Bueno, ba, imaginatu gaztetxo bat, ba, poesia gustatzen zitzaiona, garai hartan, literatura gustatzen zitzaiona, eta berak, ba, eredu horiek ditu inguruan, ez? Eta Obabakoak argitaratu zenean, bueno, bi anai, ere irakurri nuen aurretik, eta bi anai gainea lapurtu egin nuen. Se fotokopiatu lapurtu, en fin, hori ez esan, eh? Okertzen dijo, hau. Gero eta okerro dijo. Bai, eta... Obabako agetera zenean, ja, goratzen ez ondarroko liburu dendan, zurrumurrun, Arriagaren portada horrekin, eta nitzako izan zen, eta guretzako nik izan onduke orduan, Euskal irakurlearen zako, eta Euskal, bueno, sortzalientzako, eta denentzako, izan zen, oso gauza desberdina. Nik aurrekoan Irunean lagun batekin izketan da berak izan zian bai. Hau izan zen bi aldiz irakorri nuen lehen euskal liburua. Berak esaten zian Obakoak liburu zen. Ta berriz hori ez duela egin sekula. Zer zeukan liburua? Nik uste dut zabaltzen zituela edo zabaldez dizkigula ilusioa da, nik uste dut, liburu horrek daukan doairik handiena. Ez dut, gare hartan irakurri nuen behin birritan, irutan, gaztelanean zire bai, baina ez dut berriro irakurri nahi izan, ez da ona etortzeko ere. Ez dut irakurri nahi izan liburua. Nitzako da, aspaldiko neskalaguma bezala, ez da, ez, bueno, ma, lehen gore, eta ilusio horrekin jarraitu nahi dut. Baina ilusioa sortu zigun, nik uste dut sortzen duela, esanez, egina alda. Ez? Euskeraz egina aldira gauza desberdin.